Bueno, nik eman diot. Gaur azkar bukatu behar dugu teoria. Ariketatxoren bat, eta gero proiektuarekin hasteko ideia daukat. Hasieran zaudete zoaro galduta, eta gero behin hasizkio oso azkartu jaten zarete. Baina lehen da biziko urratxori nahi dut, zuekin ematea. Lehen gunean, aztertu genuen, zirkuito tontoa aztertu genuen, impedantzia konplexioa jarri genion, VO kalkulatu genuen, eta jarri genuen hori ardatze elegante hauetan, logarimotan, dezibeliotan, aztertu genuen zer gertatzen den. Abiadura altuko seinaletan, jode irabazpena, baino txikiagoa, nahi genuena. Elegante. Hau da zirkuitoa. RC, super simplea eta elegante egiten duena, sarrerako seinale bati, ez da egitezu jarriko iturria, eta hemen irtera, filtroaren irtera, VO beharrean VF jarri barriat. Gauza da, hau, zirkuito hau, pasiboa dela, erresistiboa, erresistentziak eta, hau, impedantzia komplexua du, baina erresistiboa da. Hau, konektatzen badigu orain, beste zerbaitetara, amplifikatzeko edo zerbait egiteko, kontuz. Nire jartzen baldin badigu orain erresistentzia bat, gure RC filtroa aldatzen egia. Erresistentziari jarri behar dugu paraleloan hauekin, eta aldatuko zitzen, beraz behar dugu isolatzea, referentziak hartzen ditugunean adibidez, edo ikusi dugun bezala. Hau ez marraztu, Beharko genuke isolatzea gure buffer batekin, adibidez, gure VF, hemen egoteko, ez marraztu, da ideia bakarrik. Hau horrelaxe, hemen konektatu ditzakegu karga resistentzia bat, ez duela izan behar eragina honekin, eta honek funtzionatuko du, ikusi dugun bezala, erantzun horrekin, eta hori onutza pasatuko zen. Baina, aprobetxatu behar dugu, beste zerbait egiteko. Buffer bat jarri beharrean bakarrik, amplifikatu egin behar dugu seinale hau. Egia esan, ez dakiz zergatik, baina gauza da hori egin behar dugula. Filtro aktiboak hori egiten dutelako. Orden jarri beharrean bufferra aurrelaxe bakarrik, egin behar duguna da, mantendu konexio hau hemen, isolatzeko hemen kargatzen dugune honekin, honen impedantzia altu horrek isolatu behar dugu gure zirkuitu, beraz. Ez du eraginik izan behar, eta hemen amplifikatu egin behar dugu. Amplifikadore positiboa edo ez inbertsorea konfigurazioan. Jarri behar ditugu hemen bi resistentzia, R bat, R beti bezala, R bat, R bi, berelikatuta horrelaxe, mutur negatiboan, hau lurrera. Eta operazionala, konfigurazionetan egiten zuena zen, hemen dagoen tensioa bider irabazpen bat. Hemen irteera, ez dugu izan behar VF, baizik eta VO, izan behar da filtroaren erantzuna, horixe bider honen irabazpena. Hau zut aztertu behar zen eginda duzu, bider bat gehi R2 zati R bat. Hau da, gure filtroaren erantzunari amplifikazio bat egin behar diogu bakarrik. Hori da bakarrik. Isolatzen dugun bitartean ere, amplifikatu. Zagitu, osai gutxi egin gauza gehiago egiteko. Eta konfigurazio honi, filtroa gehi amplifikazio etapa bat, honi esaten zaio filtro aktiboak. Eta honek bildu behar ditu erantzun guztiak. Orden, irudikatu behar dut honen erantzuna, grafikoki. Aurreko zirkuitoan irabazpena, zirkuitoan irabazpena bat zan, 0 dezibelio genituen hemen. Baina orain, amplifikatzen gaudenez, erantzun osoa, irabazpen hori baldimada bat zati erre, bi zati erre bat, 2, 3, 4, 5, 6, irabazpen hori handiago izan behar dugu. Eta amplifikazio hori aplikatu behar zaio erantzun guztiari. Suposatu behar dugu, operazionala ez dagoela frekuentziaren menpe, orduan irabazpen hori guztiari aplikatu behar zaio, eta hau igo egin behar zaio. Hoiz izan behar da. Orduan, filtro aktibo honen erantzuna, ardatzan, dezibeliotan, beti bezala, frekuentzia, logaritmoan hemen, izan behar da, horren berdina, hau da, FZ demagun hemen dagoela, ebakidura frekuentzia, bat zati, bi RC, FZ hemen dagoela, eta irabazpenik espaldi dago erantzuna dago hemen, baina orain, amplifikatzen gauden ez, demagun honi, irabazpen honi, horrela esaten digula, jarraian irabazpena, ordu madakizua, erantzuna, bat zenez. Hau gabe, honekin, hemen izan behar dugu erantzuna. G, DC, justu hau, mantendu behar dela, balio horretan, ailegatu arte, ebakidura frekuentzia arte,
Gero, hemendik aurrera hasi berda jeisten malda berdinarekin. Minus hiru dezibelio, eta hortik aurrera hasi berda jeisten. Horren malda berdinekin, 20 dezibelio. Hamarkada bakoitzeko, dekada bakoitzeko, frekuentzia dekada bakoitzeko, 10 Fz ditzen 20 dezibelio, horra jarriko dut. Eta hemen, urbildu genuenez, irabazpenaren balio zehatza nahiko ondo, urbildu genuenez, kasu honetan, irabazpen hau, frekuentzia altuetan, frekuentzia baldin bada FZ hiru aldiz baino altuagoa, hau ez dugu askotan erabili behar, frekuentzia altutan, hemen baldin badaukagu hiru aldiz FZ, hemen FZ zati hiru, pixka bat hor daukagu kurbatxo hori urbiltzen dugu zuzenekin. Kasu honetan, izan behar da, hemen genuena, FZ zati F, frekuentzia altutan hau, zerora doa. Kasu honetan, irabazpen hori frekuentzia guztietara aplikatzen denez, bider G, D, C. Orduen, hori bera, baina irabazpenarekin. Honek biltzen du kasu hori. G, D, C baldin bada bat, kasu hori daukagu. Beraz, hori ideia izateko, baina ariketetan honekin aritu behar gara, hemen txe. Hori da, honen kasu bat, G, D, C baldin bada bat, edo 0 dezibelio, guaxi izango genuke. Eta dena jartzeagatik, jarri dezagun faseare, bai. Fasea. Dena elkarrekin izateagatik. Fasea. Frekuentzian, ez da duzuena izkopetu ziren berdinak kopetu behar dut. Fasearen eraginik ez dago. Filtro aktibo honen erantzuna fasean, beti bezala, ebakidura frekuentzian, eta bi hamarkadetan, hau zati 10, eta hau biden 10, hortxe erortzen da minus 80 gradota da. Eta minus 45 izan behar dugu, hemen 0 grado, izan behar dugu hemen erdian, eta horrela xerori behar da, hemen ez dago eraginik. Amplifikazio eta horren eraginik fasean ez dago, baina elkarrekin jartzeagatik hemen txeitugu. Parametro garantzizunak beti, ebakidura frekuentzia, aztu gabe, ebakidura frekuentzia filtro horrena da, batzati bi, R, C. Eta beste hau. Ariketa txoran bat egingo dugu gero adibide bezala. Nahiko azkar zeren grabatuta ditut. Eta listo, nik uste eta hoxek direla. Filtro aktiboak. Hauxe daukagu. Irabazpen bat, aplikatzen zaiola, zerotik, GDZ-era, zirkuito goza, erantzun osoari dena igotzen da. Zazpi hiru. Orden altuko filtroak. Filtroak. Honuntzainoa elegatu dira, tensio zatitzailearekin ideiarekin. Hasi ginen eskuineko resistentzia onditzen, txikitzen, eta ikusten egu behotzen bat zen, gero jarri geduen nuen impedantzia konplexu bat frekuentziaren arabera. Orden altuko filtroak. Osa, ikusi duzue filtroak frekuentzia bajuetan ez diela eraginik egiten. Horrek, suposatu, honek maldala dauka, suposatu dezagun hemen ditudan interferentzia horiek gehiago atenuatzen nahi dugu dala. Izango bagenu, honen malda handiago bat, gehiago atenuatzeko, gehiago balio gabetzeko interferentzia horiek. Ez dira inoiz ezabatu behar, ez dira inoiz desagertu behar, baina irabazten hori txikiago izango balitz, bai posible izan behar da, adibidez, ideia bezala. Hemen baldin badaukat RC filtro bat. R bat, C bat. Honek ez diola eraginik jartzen, frekuentzia bajoko seinale. Honen ondoren jartzen baldin badut, beste bat. R2, eta C. Osa, honen erantzuna, hautxe, bueno, zeroan. Honen erantzuna, berdina. Orden biak serie jarritzen baldin baditugu, frekuentzia bajutan, 0 dezibelio, ez dio zer eragiten, amplifikazioa bat, eta hau malda handiagoa, malda bikoitza.
Bale, ideia bezala zeren filtro hauk erresistibak dira, eta jartzen bat ditugu horrela serien isolatu gabe, eragina izan behar dute, abaztertu beharko genuke, baina ideia bezala horrela xautzeko dugu, hau nahiko milatan. Egin dezakegun adibidez, hau bai, da hause, gure eskuineko impedantzia C mantendu, eta hemen goian, bobina bat. Bobinaren frekuentziaren arabereko impedantzia erabili, adibidez, L eta C, eta hori, aztertzen badegu, atera behar zaigu hemen bidatzen ari garen portaera hori. Filtro bezala funtzionatzen du, bi impedantzia komplexu horiek, eta filtro horrek pasatzen uzten du frekuentzia bajuko, edo motelak diren seinale irabezpena gabe, eta hemendik aurrera, hau jisten da zati bi. Osa, jisten da asko gehiago. 40 dezibelio dekada bakoitzeko. Osa, frekuentziaren dekada bakoitzeko, 10-etik 100era, 100-etik 1000, zati 100 egiten du. Honek egiten du zati 10 dekada bakoitzeko. 10-etik 100era, zati 10. 100-etik 1000, zati 10 berriz. Honek zati 100 dekada bakoitzeko. Gauza da, haure, ideia bezala ondo dago. Osa, honen impedantzia erabiltzen ari gara hemen, honen impedantzia hemen, hau bider bi, lortzeko bider bi, baina bobinak erabiltzea ez da oso praktikoa. Zeren, hauek ez dira horren kapazitateak horren garbiak, ahondiagoak dira, zailagoak integratzeko, zailagoak kontrolatzeko, beraz hau ere, ideia bezala. Eta bai, erabili behar duguna da, horrentxe jarri behar dizudan konfigurazio bat, filtro bezala, praktikan erabiltzen dena, ematen duela, bikoitza malda hau ematen duela. Hau ez dugu ikasi beharko, baina ariketan batean sortu daiteke, eman dezakegu, eta zuek R eta C horiek diseinatu beharko ditugu. Eta da, hauxe, ia marrazten dudan buruz, ez kopiatu nik esan arte. A ber, Marko? Ez, begiratu behar dut. Lehen egin dut, baina, bale. Hau, hemen. Lurrera, operazionala hemen. Irabazpena hemen. Bai, irabazpena hemen. Minus plus, berrelikadura hemen, hau lurra. Eta, bigarren kondensadore bat, eman behar digula malda handiago bat, hemen azpian. Metxe. Igual hemen jarri dut. Hortxe, eta UVI hemen dizartuko zen. UVI hemen dizartuko zen. Lasa ez dauk esi berri, R bat bi, iru lau. R bat, R bi, honek irabazpena eman behar digu, filtro aktibo bat da. Baina ez da RC da, RC. RC horren midilarekin, malda handiago izateko. R bat, R bi, R iru, R lau, C bat, C bi. Eta honen erantzuna izan behar da, horrentxe marraztu behar duguna. Bigarren ordeneko filtroa esan behar zaio honi. Aktiboa, noski. Eta hori, erantzuna horrentxe ikusiko dugu. Eta filtro hau, aztertzen badegu, RC filtroa egin genuen bezala, atera behar zaigu. Honek, aktiboa da, eta honen irabazpena dezen, frekuentzia bajutan, da, bestearen berdina. Bat, gehi, R2, zati R bat. Eta gero, erresistentzia hauen eta filtro honek izan behar duen ebakidura frekuentziaren arteko erlazioa, hau esek. Lasai ez dago ikasi beharrik, hau esek. C bat kondensadorea izan behar da. R2, zati bi, FC, R lau. Keto, ustut hor da, bai. Eta C, bi da, bat zati R2, zati bi, FC, ebakidura frekuentzia, bider R2. R2. Horrein ikusten zut formulak, baina gero ariketaren batean egiten dena da
Ariketan, hau erabaki behar dugu. Ze frekuentzia erabaki behar dugun, interferentzien arabera eta ber, orduan jakina daukagu. Eta gero, hauek erabakitzeko, finkatu horietako bat eta bestea bakandu. Hemen, 20 kilo mio jarri eta hau jarri. Bale? Osa, hauek dira diseinatzeko filtro behar badugu ariketaren batean. Horren txingo dugu bat, Orduan, ideia bezala bizien zango zen. BRC, serien bezala funtzionatu behar du. Honek, eta filtro disiplina horretan, hemen telekoak asko ikasten dute, hemen, badaude teoria pila bat filtro ezberdinak diseinatzeko, ordenatuko filtroak eta barra egiteko. Eta bizien zango zen, bigarren ordeneko filtro bat. Hau da, bigarren ordeneko filtro aktiboa. Aktiboa. Eta honen erantzuna jarri behar dugu. Eta igual berriz marraztu behar, bale? Marraztu ezagun berriz dena. Zeren lekua behar izan behar dut, ja, demagun hemen. Berriz G. Hemen irabazpena G, dezibeliotan. Berriz hemen gure frekuentzia. Logaritmo, logaritmoan. Eta jarri behar dut lehen ordenako erantzuna, zala hau. G, DC, irabazpena, aktiboa denez irabazpen hori. Doala. FS arte, hemen, demagun hemen dagoela. Ebaki dira frekuentzia hortara, hemen. Eta hemen ikasten zen, geisten. Gutxi bera bera. Bale, hau da, genuena. Hemen irabazpena zen. G, frekuentzia altutan. Hau zen, FS, zati F. Kopiatzen dago bakarrik, Da bakarrik honen gainean jartzeko horren erantzuna, konparatzeko. Hau da, hau erortzen zen, 20 dezibelio, dekada bakoitzeko. Edo eta frekuentzia egiten badegu bidera mar, irabazpena zati amar. Hori da esan nahi du horrek. Bale, pues filtro honen erantzuna, beste berri honen erantzuna, da hoxe. Frekuentzia, bajutan berdina. Frekuentzia bajutan ez dio eraginik egiten. Hemen ikusten dute. Frekuentzia bajutan, irabazpena bida bat, pues berdina mantendu behar du. Eta ebaki dira frekuentzian, erantzun hau izan behar dugu. Ia, malda gaixo jarriko dut, itxe. Malda ondiago bat izan behar dugu. Hau adibidez. Hau xe adibidez. Honen erantzuna hori izan behar da. Hemen erori behar dira, berrogei dezibelio. Hamarkada bakoitzeko, dekada bakoitzeko. Eta neko bagendu, kalkulatzea, zehazki ze irabazpena izan behar dugun hemen, hau irabazpena, frekuentzia altutan, F, hiru FC baino altuagoa denean. Hau izan behar da, Marko? Bai. Kieto. Ai, hemen hau falta zen, itxuin. Hau falta zen, FS zati F, bider GDC. Hau jarri dizuet leno? Jarri dizuet hau leno? Jarri dut? Bai. Bale, eskerrik asko. Bale, orduen orain, izan behar dugu, erantzun hau da. GDC, bider FS zati F, ber bi. Eta hau bat baino txikiago denez, frekuentzia altutan gaudenez, hau, gero eta txikiago izan behar da. Osa, ber bi horrek eragin behar du, maldo handiago izatea. Horren, irabazpen hori horrendik txikiago, horri esker. Hau da, lehen ordeneko filtro bat, N-berdin bat, hau da, bigarren ordeneko bat, eta esan bezala, jarraitu dezakegu hemen gauzak konplexuagoak egiten. Posibil izan behar da, beste kondensadore batekin eta resistentzia gehiagorekin, orden altuagoko filtroak diseinatzea. Malda oraindik hirukoitza izateko.
Orduan hori beste kolore batekin jarri dezaket. Zirkuita ez dugu ikusi behar, baina jakin dezagun posible dela. Eta hauen erantzuna izan behar da, hemen berdina, eta hemendik aurrera, malda handiagoko bat izan behar dute, jaisten. Hauen malda, 60 dezibelio dekada bakoitzeko, erortzen da, eta honen kasuan, irabazpena kalkulatzeko, hauen irabazpena, igual hemen jarriko dut, hauen irabazpena, frekuentzia, 3 FC baino altuagoa direnean, izan behar da, GDC, bider, FC zati F, ber, 3. Orokorrean. Eta horten altuagoko filtroak ere egin ditzakegu. Orokorrean, N ordeneko filtro bat baldin badaukagu, frekuentzia altua hauetan, izan behar dugun irabazpena, izan behar da. Filtro aktiboak jartzen dion irabazpena, bider erlazioa hau, ber filtroaren ordena. Hauxe gabiltza, diseinatzen, erabiltzen, behar izan ezkero. Gutako garrantzitsuak, bai, hauxe. Ikusiko duzu ariketetan. Ariketetan eskatu behar digute, diseinatu filtro bat, balio gabetzeko seinale hau, ez dakizen bat. Orduan, probatuko dugu hau, simplena delako, kalkulatuko dugu ze irabazpena duen interferentzia horreko, nahikoa baldin bada, ariketak esaten dutena, pues, jazta. Ez bada nahiko, behar dugu beste orden bat. Eta badakitzu zer gertatzen zaion faseari, fasea bai aldatzen dela filtro hauetan. Aktibotan ez, baina ordenaren arabera bai. Ja, fasea. Fi. Fi. Frekuentzia. Lehen ordeneko filtroaren erantzuna zan hauxe. FC hemen, bakidura frekuentzia hemen, hamarkada bat gutxiago hemen, beste hamarkada bat hemen, logaritmikoa, eta hemen 45 grado, eta lehendabiziko horren erantzuna zan hau. Piskate txikixo egin dut, hirugarren aldia marrazten dudala da. Fasearen erantzuna hauxe. Txuria. Bigarren ordeneko fasearen erantzuna, kasu honetan, da handiagoa. Bikoitza. Ailegatzen da, minus egun... Bai, ikusten da ez? Baiko aldarrak daude. Minus egun da laro behira. Eta gorria, eta erditi, hemen, hauxe izango zen erantzuna. Jaisten da, minus egun da laro behira, bi hamarkada horietan, horlaxen. Eta hirugarren ordeneko filtro bat, arraro izango da ateratzea ariketaren batean, baina erantzuna ikusteko, izango zen hau bide diru, eta bere erantzuna berdea, hemen erditik, horlaxe. Horrutzaino aldaketarik ez, eta meti pasatzen da horrutzaino. Bigarren hamarkadan ja, geratzen da gutxi gora bera, 80, bide diru, minus berreunda iruditamar. Grado. Konklusión. Filtro orden altuak egiten dutena da. Frekuentzia bajo iri zerrez. Perfecto. Pasatzen dira tal cual. Eta interferentziako sinale horiek nahi badugu pila bat. Atenuatu, pila bat balio gabetu. Eta faseari eragiten diotena, pues ez zaigu axola. Zeren interesatzen zaigunak hauek dira, ez diote zerrez egiten amplitudeari eta gainera faseari ez. Orduan, hau bai, hau xertala erantzun orokorra filtro ariketetan. Eta hemen. Erantzun orokorra hau egin duen bezala fasea ordenaren arabera izan behar da. Arko tangente zan hau. F zati FC eta ordena hemen. N ordeneko filtro baten erantzuna fasearena hau izan behar da. Hau infinitu denean hau 80,
bide erdi, pues 180, eta bide eriru, pues minus. Orduan, eraginkorra izateko ikasterakoan, nik ideia honekin geratuko nintzen, formulatxo honekin, betikoak, eta hau ere bai, nahi bat egut dena bitzea. N1, N2, N3. N berdin iru, hau bigarren ordenekoa, eta hau batekoa. Eta uste dut dena jarritu da, bai. Tongo goratu, emango zan, ariketaren batean, hau eskatzen bada, emango zan, zirkuitoa, eta formula hauek emango dira, zueke disinatzeko. Ariketan, hau aterako duze, hau pensatuko duze zein den, gero hau edo hau finkatu eta beste atera, bi kasutan, jazta. Azkeneko atala, bera daukatu berdugu. Filtro motak, hau filtroen sarreran esan beharko nuen, aztu zitzaidan, baina RC filtroarekin hasi garen ez, frekuentzia motelak pasatzen uzten, altuak balio gabetzen, orden hori pasabide faxuko filtroa izan behar da. Horren ikusten baldin baditugu, igual hobe, argiago ikusi bat dugula uste dut. Filtro motak edo familiak. Horrein arte, aztertu duguna. Erantzuna izan da. Frekuentzian, hemen GDC genuen, eta FC frekuentzia gizten da horrela. Frekuentzia baxuko da, pasabide baxuko filtroa, esaten zaio honi. Pasabide baxuko, frekuentzia baxuak pasatzen direlako. Pasabide baxuko filtroa. Filtro paso bajo. Kondensadorea. Erresistenziaren tokia jartzen baldin badugu, eta resistentzian azpian, eta hori aztertzen badegu, egin dugu bezala, impedantzia komplexuekin, modula atera, fase atera, sortu behar zaigun erantzuna izan behar da, honen antzeko baina alderantziz. G. Frekuentzian. Alderantzizkoa. Ebakidura frekuentzian, Hauxe, frekuentziatutan ez dugu galerarik izan behar, amplifikazioa izan behar dugu, eta bajueri aplikatu behar zaio atenuazioa. Pasabide altuko filtroak. Ze, bestatera jarrita eta errezistentzia azpian. Hauxe izango genuke. Eta beste konfigurazioetan, orden altuagokoak eta bar. Pasabide altuko filtroa, pasabide baxuko filtroa, posible da ere bai, bakarrik, bandatxo bat pasatzen uztea. Posible da ere bai, frekuentzian, adibidez, tarte hontako FC bat, FC bi, tarte hontako frekuentzia bakarrik pasatzen uztea gure filtroarekin. Tarte hortako frekuentzia iri irabazpena jarri, eta bestiniko iri, bai motela iri, bai azkarra iri, balio gabetu. Eta kontrakoa. Hau da, banda, filtro paso banda. Banda pasabideko, banda pasabideko filtroa. Ez nago ziure, nola zaten den euskeraz. Filtro paso banda pasabideko filtroa. Eta kontrakoa ere izan ditzakegu, eta hoxik izan bere alaura. Karo, hau diseinatzeko eta hemen disiplina potentea dau. Irabazpena, izan behar dugu GDC, frekuentzia bajutan, eta frekuentzia altutan. Pasatzen uzte behar ditu horiek. Eta hemen tartekoak, hauek balio gabetu. FC bat eta FC bi artean, balio gabetu. Hemen irabazpena txikia izan da. Hemen
Hau izango zen ideia. Frekuentzia altutan, frekuentzia bajutan, hemen erdian eta hemen bialdetan. Ez dakit nola esan honi. Banda baztertze filtroa. Banda baztertze filtroa. Banda... Erderaz ere notch esaten zaiari. Notch filtroak. Banda baztertze filtroa. Kombinazio guztiak, nik uste nahiko tontakia, baina teoria galderatxo bat bezala sortu daitekena. Hau sarreran esan beharko nuen, baina nahi horren poliki elegatzea ondo aztertzea lehen da bizikoa. Hau ondo ulertu zen honekin aritu berria. Eta batzkenerako ustea. Hortu erduen orain niri deia da ariketa paretxo bat egitea, eta gero proiektuarekin aritzea. Eta ariketa horiek YouTubeen daudenez,